Baiondatik segurara, de ikastelutik Bielmara, eskurik esku kutxaren baita herri gara. Egin adina egiteke, baina ekin ez lor daiteke. Nire ametsa da Gaiari ikastolatik euskara ez bukatzea eta inor ez ustea gelditzen euskaraz hitz egiten. Euskara eta feminismoa bi gorputz elkarrekin dantzan. Gurean Lodosan, euskararen eta feminismoaren alde egitea da utopiaren alde egitea. Zapakuntza patriarkalaren eta linguistikoaren arteko paralelismoak eta biei aurre egiteko estrategia komunak landu behar ditugu. Euskara eta feminismoa bidelagun direla esaten dugu hainbat arrazoiengatik. Batetik, biak dira bigarren mailakoak, goxoak, biak daude zaintzari eta eremu pribatuari lotuak, eta ez politikari, borrokari edo lehiari lotuak. Bestetik, gaur eta hemen, emakume izateak eta euskaraz bizitzeak zaitasun erantziak dakartza. Azkenik, euskalduna eta feminista ez da jaiotzen. Egiten da. Beraz, borrokak lotuz, bietan ahaldunduko gara. Gora borroka feminista, gora euskara!